Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, jainko guzti alduna. Bataioko uren bidez, betiko bizirako sortu gaituzu. Egizu zure laguntzaz beti bila ditzagula, beti ereko ondasunak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Egun haietan Derbera joan zen Paulo, eta gero Listrara. Han Timoteo izeneko ikasle bat aurkitu zuen, ama judutarra zuen eta kristaua, aita berriz greziarra. Izen ona zuen Listrako eta Ikonioko senideen artean. Paulok berarekin eraman nahi izan zuen, eta erdaindu egin zuen inguru haietako juduengatik, denek zekien eta aita greziarra zuela. Igarotzen ziren hirietan, Jerusalengo apostolu eta arduradunen erabakiak ematen zizkien jakitera, bete zitzaten. Eliz elkarteak fedean sendotzen eta egunetik egunera jendez ugaritzen zihoazen. Paulo eta Silas Frigia eta Galazia eskualdeetan zehar joan ziren Espiritu Santuak galerazi egin zien eta Asia probintzian hitza zabaltzea. Misiako mugara heldu zirenean, Bitiniarantz jo nahi izan zuten, baina Jesusen espirituak ez zien utzi. Orduan, misia alde batera utziz, Troadera jaitsi ziren. Gabean, Paulok ikuskaria izan zuen, Mazedoniako gizon bat azaldu zitzaion, zutik erreguka. Zatoz Mazedoniara eta lagundu egiguzu. Paulok ikuskari hau izan bezin leister Mazedoniara joaten alegindu ginen. Ziur geunden eta jainkoak dei egiten zigula, haiei berri ona iragartzera. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lor goziak, egin alaitzu haren naia, zoazte pozik haren gana, gora eta gora ari kanta. Kanta jaunari lor goziak, egin alaitzu haren naia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikasleei, munduak gorroto baldin badizue, jakin ezazue, zuei baino leno, neri izan didala gorroto. Mundukoak bazinate, munduak maite izango zinduteke. Nork berea maite duen bezala, baina nik aukeratu eta mundutik atera zaituztedanez, munduak gorroto dizue, mundukoak etzeratelako. Gogoratu esan nizuena, morroia ez da nagusia baino gehiago. Ni pertsegitu banaute, zuek ere pertsegituko zaituzte. Nire hitza hartu badute, hartuko dute zuena ere. Nire izenagatik egingo dizuete guzti hori, bialdun hauena ezagutzen ez dutelako. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek behin baino gehiagotan aipatzen duen errealitate bat pertsekuzioa da.
bera pertsegitu izan zutela, gogora ekartzen die ikasleei, eta nolabait ere prestatu nahi zituen, etorriko ziren garai zailetako. Bera gurutzean hilda ikustean, haiek animoak galdu ez zitezen. Hain zuzen ere, pentsatu behar dugu, Jesusek pertsekuzio hori aipatzen diela, eta baita gorrotoa ere. Munduak gorroto izaten badizue, zuek jakizue, zuei baino lehenago, neri ere hala izan didala gorroto munduak. Mundua aipatzen duenean Jesusek ez dugu pentsatu behar pertsona guziengan. Jesusek ez du gu mundutik aparte edo munduaren kontrako jarrera batean bizi gaitezenik, halakorik ez du nahi gure jaunak. Mundua aipatzen du halako sentidu berezi batekin. Hau da, mundanidadea bezala. Mundua aipatzen denean, Jangoikoaren hitzean, liburu santuetan, aipatzen da nolabait ere mundu hontako kriterioak, hau da, kriterio oso lurkoiak, oso terrenoak, halako besteen gainetikan egon nahi izatea, halako mundu hontan garaile bezala izatea, halako materialismoa, guzti hori egoten da azpian, genezake, luze, joko luke, ongi adieraztea, zer aipatu nahi den mundu aipatzea, baina ez dugu pentsatu behar denak, pertsona guztiak edo aipatzen direnik. Jesus denak salbatzera etorri baizen, Jesusek denak maite baizituen, eta nahi duguk ere denak maitatzea, baina baita ere prest egotea nahi du, eta bere ikasleak berak bazekin halako zailtasunak izango zituztela, eta aldez aurretik jakinarazten die. Eta guri ere bai kristau bezala, Jesusek esan nahi digu gure kristau bizitza ez dela oso erresa izan beharrik, eta zailtasunak egon daitezkela, eta batzutan zailtasun handiak ere. Eta batzuetan fede horri eusteko, fede horrekin leial izateko pertsekuzioak egon daitezkela, oso modu ezberdinetakoak. Gure garaian esan genezake nahiko lasai bizi gera gure inguruan, baina zenbait tokitan badaude halako pertsekuzio fisikoak. Historian zehar ere, Elizaren historian arkitu ditzazkegu oso pertsekuzio ezberdinak. Batzuk baita kristauak hiltzeraino izugarrizko pertsekuzioak egondu dira. Beste batzuk, akaso bakarra izan du dira kristauak gutxietsiz, bigarren maila batean jarriz, eta hori den nolabaiteko pertsekuzio izan daiteke. Bestetan ridikulizatuz, edo parreginez, edo eroak bagina bezala modu hortan jende artean sentituz, holako pertsekuzioak ere egon daitezke. Eta guk, kristauok, ez diegu inongo bildurrik izan behar. Izan dezakegu bildurra humanoak eralako, baino Jesusek esan digu, eta bera gurekin egongo dela. Eta hain zuzen ere, esan nahi digu Jesusek, hortan, zailtasun horietan, berak eman nahi digula bere laguntza, bere grazia, horiek eta egoera horietan benetako fruitua eduki dezagun bai guretzako, bai gure ingurukoentzako. Eskatzen diogu bada, Jesusi ez dezagula munduaren, sentidu hortan, bildurrik izan. Eta ez dezagula bildurrik izan berarengan itxaropena daukagulako. Egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu oso bereziki gaurko egun honetan sufritzen ari diren guztien alde. Paskoa aurrera dijoa, eta Paskoaldian batez ere Jesusek bere piztuera ospatzea nahi du. Pozik, itxaropentsu, eta poz hori, itxaropen hori denoi eman dezaigula Jangoikoak. Gauden egoeran gaudela ere, senti dezagula Jangoikoaren indarra, Jangoikoaren itxaropena, Jangoikoaren poza. Ogia tardoa eskaintzen dizugu, ogi tardoiekin eskaintzen gera gu.
Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Onartu jauna, ontasunez, zure herriak egiten dizun eskaintza, zure babespean beti Paskoako doaiak ospa ditzan pozez Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztirun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjiniagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta eriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guziekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Osanna, osanna, osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna, osanna, osanna zeru goienetan. Santu zerabai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen, eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau deku hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta pizuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean,
ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, amen, salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gu tentaldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregitza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jainko guztialduna, salbatu duzuna, zaindu ezazu beti maitasunez, eta modu honetan zure semearen heriotzaren bidez salbatuak izan geranok, bere piztueran benetako poza harki dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztialdunak aitak, eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Mantxari gabe sortua zera, ikusia, ezin aspertu jainkoa bera, isurtzen zugan grazia. Ezin aspertu jainkoa bera, isurtzen zugan grazia. Esan albaino gehiago zera, guzia ederra. Ederra baino ere gehiago, edertasuna berbera. Ederragorik ezin liteke sortu begien aurrera. Zuri begira txoro eginik aspertzen ere ez gera.